Cuba Información. No me digan más mentiroso, no me digan más. Turismoa sustatzeko kanpaina oro herrialde bateko errealitatearen bertzio gozatu eta atsegina da. Espainiako gobernuaren kanpainetan ikus ditzakegun golf zelaiek, jateek edo itsaskiz beteriko mahaiek, adibidez, ez daukate zerikusirik bertako errealitate sozialarekin. 5 milioi langabe baino gehiago, populazio aktiboaren ia 105%, 107%ko aurren pobrezia tasa, ia 70.000 familia etxegabetuta urtero, edota 45.000 ikasle baino gehiago unibertsitatetik kanporatuta, matrikula ezin ordaintzeagatik. Horra, adibide batzuk. Pobrezia, gozetea edo bortizkeria oso edatuta dauden herrialdeen kasuan, aldea ere nabarmenagoa da. Hala, kanpaina turistikoek magia balira bezala desagerrarazten dituzte Kolombiako 5 milioi lagun leku aldatuak, edota Haitin azpilikadura kronikoa jasaten duen populazioaren erdia. Hala ere, edabideek Espainia, Kolombia edo Haitiko turismo iragarkiei esker lortzen duten diru kopurua ezagututa, absurdua litzateke pentsatzea aipatu drama sozial horietako bat txertatuko luketela iragarki horien ondoan. Arrazoi berberagatik, inork ez luke esperoko edabide horiek gobernuaren propagandatzat jotzea hainbesteko diru sarrerak ekartzen dizkieten kanpainak. Turismoa sustatu nahi duen herrialdea, Kuba ez bada, behintzat. Espainiako ABC egunkariak honako titularra sekarren berria argitaratu zuen nazioarteko atalean. Horrelakoa da benetako Kuba, propagandak aurkezten digunaren aldean. Bertan, zera irakur daiteke. Kastrotarren erregimenak bertako herritarren benetako bizitzarekiko lotura handirik ez duen turismoaren sustapenerako kanpaina aurkeztu du Espainian. Kubako turismoa sustatzeko kanpaina bat propagandatzat jotzeak eta beste herrialde bateko kanpainei buruz halakorik ez esateak zentzugabekeria dirudi. Baina ez da kasua kazetaria Carmen Muñoz denean. ABC egunkari monarkikoan 30 urteko zerbitzualdia eman duen ultraeskuineko kazetaria eta egunkari horretatik Europako Batasunak eta Ameriketako Estatu Batuek uarteari ersarritako isunei eustearen alde Kubako disidentzia deritzonaren ekimen oro babesteko arduraduna. Hau da, artikuluak helburu argia du. Kubako turismoaren aurka Miamin sortutako eta bertatik bultzatutako kanpaina sostengatzea. Agerikoa eman lezakeen galdera bat. Argiteratuko zuen ABCek halako artikulorik Kubako Turismo Ministerioak publizitate moduluak txertatuko balitu egunkarian? Erantzuna ere begibistakoa da. Ez. Nabarmena, halaber, Kubaren aurkako kanpaina horren porrota, herrialdeak ingurumen paregabea eta aberastasun kultura handia eskaintzeaz gain, kontinenteko segurtasunik handiena ere eskaintzen baitu. Baita, biztanleria esiarekin hitz egiteko aukera ere. Izan ere, kontinenteko beste hainbat lekutan ez bezala, ez dute ezagutu gozerik, euren kalterako bortezkeriarik edota behartutako leku aldaketarik. Espainian ez bezala, Kuban ez dute ezagutu etxegabetzerik, eta gazteak ez dituzte unibertsitatetik kaleratzen ezin dutelako ordaindu.